hemen dugu zuzenkia, A puntutik B puntura. Eta erdibitzaileak esan nahi du, zati hontan, zuzenki hontan, puntu erditik pasatzen den zuta marraztea. Orduan, goazen marraztea lehenengo konpasarekin. Orduan, konpasa sartzen dut orratza A puntuan, ikusten duzuen bezala. Ondoren, erdia baina luzeagoa zabaltzen dut konpasa eta egiten dut goitik bera. Adibidez, hemendik. Adibidez, horrela, eta altxa ezaket edo jarraitu ezaket guztia egiten. Eta gero, zabalera berdinarekin B puntua sartzen dut orratza eta zabaltzen dut. Eta hemen bi puntu aurkitzen ditugu. Goian bat eta bestean beste bat. Eta orain, falta zaidana da, bi puntu horiek elkartzea. Elkartu eta lortu dut, ikusten ez duen bezala, zuzenki hau bitan banatu duen zuta da. Angelu honen erdikaria nola marrazten den ikusiko dugu orain, eta horretarako erabili behar dugu konpasa. Lehenengo orratza sartuko dugu puntu honetan, ertz honetan, eta bi puntu, nahi dugun zabaleran, bi puntu marraztuko ditugu. Adibidez, bat hor, eta bestea hemen. Dudarik gabe, bi hauek dute distantzi berdina ertzarekiko. Orduan, baitere hemen, nahi dugun bezala, zabaltzen dugu, gehiago edo gutxiago, adibidez, hola jarri dezaket, eta puntu hauetan, sartu barut orratza, hemen eta hori. Hauek zeintzu dira, izango izateke A puntua eta B puntua. Esan bezala, zerotik distantzi berdina dago. Orduan, A puntuan sartzen dut, hemen marraztuko dut konpasarekin arko zati bat, eta horren ben sartzen dut, eta berdin. Beste arko zati bat marrazten dut. Ikusten duzuen bezala, biak marrazterakoan tartea, erradioa berdina izan behar du. Orain lortu dugu beste puntu bat, P puntua. Eta erdikaria marrazteko elkartu behar dugu. Hasierako puntua ertzan zegoena eta azkenekoa P. Horran jarriko dugu erauntara. Elkartzen badugu, lortu dugu angelu honen erdikaria marraztea. Eta zer da erdikaria? Angelu hau bi angelu berdinetan zatitzea. Eta orduan dugu angelu hau eta beste hau biak berdinak. Hasirakoaren erdia. Ondo izan!